Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Basu raplaria ezagutuko dugu. Lurralde Komantxe izeneko diskoa argitaratu berri du musikari bizkaitarrak. 25 urteko musika bidea borobiltzen duen kolaborazioz betetako diskoa. Gaur gurean, Basu eta Lurralde Komantxe. Lurraren alabak sendoak dira, gure sustraiak marraztu ditugu gure paisaiak. Biderik gabeko lekuan utziz gure aztarnak, ez dira izango alferrik gure zorgindan. Txakerlariak entzun daitezela gure oiuak, ez dago mugarik gure munduan. Gugara taupada izearen bultzada, gugara dardara barrutik sortzen dana. Gaindituz traga, arindu sama. Arratsaldeon Basu, hemen elkartu gara argitaratu duzun Lurralde Komantxe disko berriari buruz hitz egiteko, eta aipatu behar da, 25 urte inguru daramazkizula rap egiten hemen Euskal Herrian, eta hortaz ere hitz egingo dugu, baina hasteko eta behin, disko berri bat, Lurralde Komantxe. Bai, hori da, ja urteak pasadia, daramagu, ez dakit, 25 urte baino gehiago rap egiten, eta momentua heldu da gauzak aldatzeko, ez, pizka bat. Pentsatzen nuen buruan neukan gauza guztiak idazten banituen, ez, kalera ateratzen banituen, gauzak aldatzen zirela eta zirela geratzen nire buruan, ez. Eta olerkiak eta odako kontutxoak egiten nituen, eta udak pasatzen nituen Burgoseko herri baten, eta hor topatu nuen tipo bat grafitia egiten zuena, eta utzi zian kasete bat olan txarto grabauta, eta esan zian hau rapa da. Eta entzun nuenean izan zen como, ostras. Osea, ez nuen ezer ulertzen, dena ingelesez zegoen, eta ni ingelesez nintzen moldatzen, baina ez doinua eta olako indarra hori, izan zen como, ostras, ni idazten dudana doinu honetan sartzen baldin badet, rapa da. Eta holan jolas baten moduan hasi nintzen, eta behitu, ez? Zelako mobidan sartu nahi zen. Baina holan hasi nintzen, rapa pizka bat investigatzen, karo, orain internetan, ez, bilatu aldezu denetarik, hor jartzen duzu rap, eta ateratzen dira 4.000 gauza, ez? Baina gu hori ez genuen izan, eta superbibentzia mobida bat zen, ez? Bilbon oso gutxi ginen, rap egiten genuenak, eta ez genekien zer zen rapa, zer zen hip-hopa, hori gustatzen zitzaigun, ez genuen ezer ulertzen, baina ni daukan superargi hori egin nahi nuela, eta bitu nire lanean bihurtu egin da, ez? Esan daiteke beraz, 25 urte inguru, lehenengo kontaktu horretatik raparekin, bidean hainbat disko argitaratua, eta azkena, orain berriki argitaratu duzu Lurralde Komantxe, non kolaborazio pila bat dauden tartean. Gero ezurdatuko dugu disko hori, eta esan daiteke zure musika bidean rapetik ezagutza gutxikin hasi zinela, lehen kontaktotik, eta garatzen joan zerela ritmo mota batean sakondu duzula, bete aipatzen duzu bombo kutxa efektu hori dela pixka zure sustraiak, ez, lore askori gabe, nahiko zuzena, eta hor abiatzen da pixkat zure nortasunaren parte bat, hortik abiatzen da, ez? Bai, guretzako beti izan da bombo kutxa, superkarratua, ez, eta hortik ezin zeatea, ez, gaztea ginenean esaten ziguten, hau da rapa eta beste gauza bat ezin da egin, ez? Eta hori egiten genuen. Eta holan janzten ginen, eta holan ez guztia. Desinformazio puntu oso handi bat egon da, orduan ikusten zenuena hori egiten zenuen. Ez gero denborarekin ja nire bidea hartu dut, nahaztu dugu rapa kumbiarekin, dantzalarekin, regearekin. Karo, ni gaztean nintzenean euskan mutil guztiak hor begiratzen abertze hostia egiten nuen, ez, holan. Eta orain dauzkat emakumeak dantzatzen niretzako super garrantzitsua da, ez? Eta ezagutzen dut jende pilo, aixu ni rapa ez duten zuten, baina Basu bai, ez? Esan daiteke bizitza oso bat rapean, baina igual azken hamarkadan areagotu duzu bai kontzertuak, bai tailerrak eta bai diskoak argitaratze hortan, ez? Lurralde Komantxe baten bizi izan gea, ez? Rapa egiten dugunentzako beti izan gara raroak, ez? Como roka, punka eta olako musikak Euskal Herrian bai, baina raparena izan da leku oso deseroso bat. Eta emakume bat izan da, askoz gehiago. Orduan, beti egin da rapa Euskal Herrian. Daramagu rapa egiten urteak eta urteak, ez? Baina irratietan, telebistetan da holan ez gara atera. Orain ez dago zirkuito bat, rapa zirkuito bat. Ni beti jotzen dut punkarreoekin, oso ondo, edo emakumeekin, baina oso gutxitan jotzen dut raparen munduko norbaitekin, ez? Bakarrik urte asko egon naz, eta batean DJ bai agertu zen, eta kontzertuak egingo ditugu eta gauzak egingo ditugu, eta bai hortik aurrera izan dela lokura bat, kontzertuak, tailerrak, hainbat eta hainbat gauza,
eta gustora, eta ikusi dugunean aixu leku bat dagoela eta borrokatu egin behar dela leku hori, hortik aurrera hasi gara hor pin-pam-pun eta pozik. Sentimendu hotzak dardarka, ezin ahaztu izan ginana, zura zalean nire atzamarka, bina plazerra gure bide bakarra, izotza elur malutak, temperatura geizten doa, nire reinuan, nire infernuan, ni naiz, izotza erregina. Bitxia da, rapa mundu mailan gehien entzuten musika izan daiteke, hori diote. Gaur egun igual beste tendentzia batzuk ere paretsu egon daitezke, askoz ere rockaren gainetik, raparen mundu mailan, baina hemen Euskal Herrian ez du inoiz holako harrera bero bat izan. Espainian eta Frantzian esango nuke igual gehiago, Frantzian batez ere. Baina hemen Euskal Herrian zehazki egon dira proposamenak, egon dira taldea, baina beti hande barrunean eta aipatu duzun bezala fokotik kanpo, ez? Bai, eta ni uste dut desinformazio puntu bat dela. 2023an oraindik ez dakigu zer den rap eta zer den hip-hopa. Ni tailerrak ematen ditut eta galdetzen dut eta uste dut 200 tailerretan pertsona bakarra esan didala zer den. Orduan, desinformazio pilo dago, baina gero gazteak kontsumitzen dute. Ni uste dut arazoa izan dela erreferenteak ez direla egon, eta hori oso gauza larria da niretzako, ze azkenean ni hasi nintzen rapa entzuten ikusi nituelako beste pertsona batzuk egiten zutela, ez? Orduan, uste dut, hori, Frantzian rapa, trapa, drilla, horlako musikak entzuten dira pilo. Baina hemen punka, roka, rapa erderaz esan aldegu, baina ez da entzuten. Eta izan da beti, zergatik ez? Kaleko jartxuna da, ez? Gero bebai etiketak daude, ez? Musika urbana. Ni ez nahi sartzen hor, niretzako hip-hop mundutik etortzen naz, bai jartzen baldin badezu hor musika urbana ateratzen da Omar Montes eta biok ez daukagu zertan ikusirik, ez? Orduan dena niretzako musika urbana bai da punka, ez? Kaletik ateratzen den musika estilo bat da, baina ez esaten duzunean rapa egiten duzula, ja da entzun egiten dugun eta gero ez, zu erabaki gustatzen zaizun ala ez, baina beti da itxoin. Lurralde Komantxe diskoan musikalki iriki duzu zure musika pentagrama eta bertan orain arte jorratu ez dituzuen hainbat estilo azaltzen dira, batez ere parte hartzen duten kolaboratzaileen eskutik, ez? Bai, Lurralde Komantxe gerra izan zen aurrekoa eta gerran ez daude kolaboraziorik, dena ni idatzi nuen eta diskonetarako izan nuen aizu. Ni beti daukator, egin behar dugu abesti bat lagunekin, azkenak denak ateratzen diren guztiak lagunak dira, ez? Niretzako garrantzitsua da, ez, jendea ezagutzea egiten diren gauzak. Tipa bat, palestinako tipa bat entzutea arabiarrez rapeatzen niretzako garrantzitsua da. Ez daude asko, uste dut daudela 3 emakume rapeatzen. Orduan, Euskal Herrira gerturatu albadegu hori, nire partetik superarro eta superpozik. Badakit zer den emakume bat beste hizkuntza batean rapeatzea, erreza ez da. Orduan, niretzako aurten zen, batuko dugu guztia, eta egingo dut musika nahi dudanarekin, baina lagunen artean diska bat sortuko dugu eta jazta. Eta hori egin dugu. Mundu osoko jendea batu duzu disko honetan, azteko hemen Euskal Herritik, Fermin Muguruza eta Spinelli. Fermin, neukan hor nire, beti lan egin dut Fermintzako, baina gero bueltan ez dugu ezer egin, eta jarri dut Fermin drilla egiten. Arraro samar, baina ausartu egin zen eta nire bizitzako referente bat izan da. Ez ni rapa entzuten nuen, baina bai euskal musika eta Fermin zen cuenta pendiente, ez en plan egin behar dugu. Eta, ausartu zen, proposamena bota denion eta ostras, itxoin. Baina, ausartu egin zen eta superpozik, eta gero Erbas eta Marta niretzako da bermeotarrak euskeraz rapeatzen bebai leku bat nahi nuen emakume euskaldunentzako, ez? Ze badirudi ez garela existitzen eta gero eta gehiago daude. Eta superpolita, Infernua da kanta bat superpotentea, rapa dantzala holan nahaztuta,
eta posik. Que se levante, aún nos queda rabia, aún nos queda aguante. Que se levante, por su memoria todas a las calles. Que se levante, aún nos queda rabia, aún nos queda aguante. Que se levante, por su memoria todas a las calles. Somos la rabia de un pueblo, las que nunca se callaron. Somos las que luchan contra el patriarcado. Somos las hijas del odio que habéis inculcado. Somos nietas de las brujas que habéis quemado. Lo tenemos todo muy claro, somos las hijas que desterraron de las tinieblas, vamos al mando, desbordadas en rabia, claro. Contra el feminicida, acción directa, no compasiva, por muchos años viviendo entre miedos como serpientes arder a la herida. Que se levante, aún nos queda rabia, aún nos queda aguante. Diskoan dagoen beste kolaborazio bat, Kolonbiatik dator, Naturaleza Suprema dira. Aurretik Euskarrian egon dira kontzertu batzuk eskaintzen, zu ere beraiekin parte hartu zenuen, eta kantu oso potente batez, que se levanten izenpean. Kolonbiakoak dira, Bogotakoak, eta ni aspalditik entzuten nituen, baina ez ginen ezagutzen. Eta, bueno, azkenean unibertsoa aldatzen da holan, eta apatian, aizu, Euskal Herrira goaz. Eta izan zen, como, ostras, egin behar dugu. Dira bi gerlari del kopon, super identifikatuta sentitzen naiz haiekin. Eta haien mezua oso potentea, letrak super zorrotzak, eta super ados nago haien mezuarekin, eta Que se levanten kantaren historioa da Soatzako emakumeak bilatzen egon direla haien umeak denboran, eta ez zituzten aurkitzen, ez? Eta batean agertu egin dira, ez? Eta bueno, horren inguruan esan genuen egiteko, superpotentea. Gauza kontatu behar dira, ez? Azkenean, uste dut ez ditugula gauza kontatzen, eta kontatu egin behar dira, eta rapa bideona da kontatzeko hainbat eta hainbat gauza. Emakume gerlariak abestian esaterako, bi referente dituzu, bat berriki izadutu duzuna, Dinamin, Palestinatik, eta bestetik Ariana Puello, rap mugimendu honetan oso referentea eta zure musikabidean importantea ere. Bai, Dinamin da rapera oso gazte bat, bera Ramalakoa da, Palestinakoa, eta hasi rap egiten du, abesten du, egiten ditu lan gauzak, eta ezagutu nuen, eta egin behar dugu zerbait, niretzako aipatu duena, garrantzitsua da, beste hizkuntza batean rapeatzen duten emakumeak oso identifikatuta sentitzen naz, eta badaki zer den, guretzako supererraza da erderaz rapeatzea edo ingelesez, eta badakigu hor ateak adibidez irekiko direla gehiago. Baina gure erronka da euskeraz egitea, eta bakoitzak bere borrokan moldatzea, eta Dinamin izan da deskubrimiento del kopon, eta aukera eman nahi genion bebai, kanta horretan emakume gerlariak deitzen da, eta Ariana Puello bebai ateratzen da, eta bebai izan da, Ariana Puello izan da Espainiako lehenengo emakumea, euskarazko lehenengoa, eta tortzen direnak bebai beste hizkuntzetan, ongietorriak guztiak, eta niretzako abesti oso polita eta interesgarria da. Say what, soy como un islote en medio de este mar. Como Rosa Parks no cederé el lugar. Como Azata busco la libertad, me la voy a dar. Me vine a salvar, todas las heridas las vine a sanar. Ya no vengo sola, vengo a acompañar. Vengo con mi tropa, la paso y jaguar. Por el real hip hop, yo what up. Microphone fan, international team, la true gang. Represent real hip hop y the youth them. Trayendo la esencia again and again. Lo dijo Juancho, no tienen ton ni son, que se creen. Por Euskal Herria, en la lonja o en las vías. Me tiran el agua si asoman los policías. La misma mierda todos los días. Underground, colcha, hip hop va de por vida. Con el hip hip hopa. Bombo bombo kucha, da gure borroka. Otra noche loca ya, y esto es lo que toca. Sigo siendo fiel, con el alma rota. True abestian berriz beste bi kolaborazio. Alde batetik, Mexikotik Masta Kuba, eta bestetik, Kataluniatik, P. Jaguar. Bueno, Masta Kuba laguna da, bebai, orain Bartzelonan bizi da, baina Mexikokoa da, eta bueno, bebai, egon ginen biran Mexikon, aurten, egon ginen hilabete bat, eta 15 kontzertu egin genituen hor Mexikon, eta aprobetxatu genuen grabatzeko, eta gero onera etorri ziren, eta bideoklipa hemen grabatu genuen,
super raperoak gea, osea, tru da, hip-hopa betiko hip-hopatik gatoz, eta hau defendatzen dugu. Eta bai diskoan hori, batzutan joaten naz beste nazketaekin eta holan, baina hori bai da rapa, gu hortik gatoz. Eta bai diskan egon behar zen horrelako kanta bat. Aurrera goaz kolaborazioekin eta kasu honetan Valentziatik, Jazz Woman, sarean harrapatuta kantuan eta Valentzian kantatzen. Jazz Woman eta biok ezagutu ginen Tremenda Jauriako Nakelarren eta superlagunak egin ginen eta, bueno, ni bere bibilbidea ezagutzen dut oso ondo, bera lehen Matxeten Boka taldean zegoen eta gero bakarlari moduan hasi zen. Eta hor, bai, bera erderaz rapeatzen du. Eta izan zen gomogo, Valentzianoz egin behar dugu eta euskeraz tal. Eta, bueno, eta azkenean sarean harrapatuta atera da eta sarean biziegea denbora guztian, txarrerako eta onerako. Eta bai aipatu nahi nuela diskoan eta hori, proposamena bota nion aizu hitz egingo dugu honetaz. Eta izan zen, claro. Eta super guai, Jazz Woman da gerlari hutsa eta, bueno, Valentzianoz beti izaten didate, katalan ez da, Valentzianoz da. Eta bera oso ondo egiten dago eta ni gustora. Maritzun orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin dezu etorri, iturrian zer dau patxaran bi, disfrutatzeko bani bakarrik. Maritzun orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin dezu etorri, iturrian zer dau patxaran bi. Gaur gauean atera gea, gerlariak emakumeazkeak disfrutatzeko dantzalekuan, ipurdi gozoa jarri dira martxan da bultza, nola da bultza, gure iraultza, Bartolo zuno zeata, ni epaitzekota, Juan Saetez motel pikutara, Bartolo, soy la reina del pogo, Bartolo, yo decido cuándo y cómo, chocholo, te saltaste el protocolo y te quedaste solo. Lurralde Komantxe kaleratu baino lehen, Bartolo kantua ezagutu genuen bideo bidez, eta bertan beste hainbat kolaborazio. Alde batetik, Ines Osinaga, Triki eta Panderoarekin, eta bestetik La Pulga dantzatzen. Bartolo kantua Euskal Herriko kantu baten kinua egiten dio, Euskal Herriko kantu batik kinu egiten dio, eta kasu honetan moldatuta, historia aldatuta eta beste puntu bat ematen, ez? Bai, Bartolo izan zen, parrandan egun baten atera zen estribilloa holan, ez? Agian letra aldatu behar diogu, ez? Eta gure letran Bartolo izango da erasotzaile bat. Eta Ines egoen hor. Eta jiji jajaja, baitu, azkenean egin genuen, eta esan, aizu, orain sartu behar dezu Trikitixa, ze aldatu behar diogu hor rolloa, ez? Eta ni bideoklipu guztiak lagunekin egiten ditut, agertzen diren guztiak nire lagunak dira, nire aizpa, ez? Zait gustatzen asko bideoklipak eta holan grabatzea, orduan sentitzen naiz erosoago lagunekin mamarratxeoa egiten, eta hori, eta Ines sartu zuen hor Trikitixa, eta geratu da kanta bat superpotente, eta ikusi dut, ez? Jendea gustora hartu duela, ez? Ni esaten nuen, Euskal Herritik botako gaituzte, behitu. Ez baina jende ere gustatzen zaio mamarratxeoa, eta uste dut letra ulertzen dela, ez? Azkenean, keinu bat da, holan tontakeri hutsa, baina egin behar zen bebai, zergatik ez. Eta hor La Pulga dantzari azaltzen da ere, ez? Behitu, bera bebai Lurralde Komantxe baten bizia, ez? Flamenkoa defendatzea Euskal Herrian, ez da erraza, eta kriston dantzaria da, eta komentatu genion, aizu, grabatuko dugu bideoklipa hau, tal, no seke, eta aizu bani banoa dantzatzera, eta niretzako kriston horea, ze gustatzen zaitio egiten duena, eta naztu ginen holan emakume nahiko potenteak, denak super ezberdinak, baina lekua da guztientzako. Diskoa kalean, imaginatzen du, zuzeneko emanaldiak etorriko direla, kolaborazio disko bat izaki, zuzenekoak ezberdinak izango dira, beste estrategia bat eraliko duzu. Noiz hasiko zara toleratzen Lurralde Komantxe? Martxoan hasten geha, eta hori izan duzuna, ez? Kolaborazio pilo daude, orduan, karo, ezin ditut kontzertu guztietara ekarri guztiak, niretzako izango litzateke elkopon, baina hori zinezkoa da. Orduan, gaude prestatzen aber nola egin, ze nire azkenean ez gustatzen, jende, pertsona oholtzan ez baldin badago, jartzea holan musika eta bere zatia hor. Nire ez gustatzen, nire gustatzen zait, ez baldin badau egitea, eta ez baldin badau,
Orduan, Ibairekin gestionatuko dugu aber nola egin, eta martxoan jazten geha, eta daude data batzuk ja lotutak, baina bai gogoekin nago. Egia esan da, egon naiz urte batzuk de pandemia eta gero izan da, Niretzako Gerra disko galdu bat izan da. Kaleratu genuen pandemia baino lehen, eta geneuzkan 32 kontzertu egin genituen, bi. Orduan, neukan nolan pizka bat, dena idatzita dago, ja egin dugu guztia, ez? Eta kostatu zait, idaztea, baina arrankatu dudanean izan gara dena super askar, super guai, gogoak nituen eta super pozik nago. Orduan, diskoa uste dut merezi duela zuzeneko potente bat eta saiatuko gara egiten. Zuzeneko emanaldiez gain, rap tailerrak ere ematen dituzu, emakumeen presentzia pixkat aldarrikatzeko rap tailer horietan, estena ezagutarazteko, badago bide interesgarri bat hortik, ez? Bai, lehen aipatu duguna, ez, desinformazio pilo dago, orduan daramat 15 urte rap tailerrak ematen, egiten ditugu itxaldiak eta gero bai idazketa tailerrak, erakusten diogu jendeari nola idazten den rapa, zen niretzako gauza super erraz bat da, eta konturatu naz ez dela hain erraza, hasi naizenean beste pertsona batzuekin idazten, ez? Eta hori ez dakigu zer den rapa, ez dakigu zer den hip-hopa, ez dakigu emakumeak ezitzen direla, rapa jentzako euskeraz eta rapa, gauza estereotipoak, ez? Ni joaten naizenean da izu ni rapera itxura daukat eta ez. Kurioso da, ez? Etorriko naz pinta batzuekin nolan pistola bat poltsikoan eta ez nire errealitatea beste bat da, Euskal Herrian bizi gea, hau ez da el Bronx, orduan azaltzea milaka gauza eta bebai rapa eskaleko jartzuna izan da ni uste dut idazteko eta gauzak egiteko dela bide oso potente bat. Basu, gozatu dugu, Lurraldeko Amantxe entzuten, adi egongo gara zuzeneko emanaldietara eta bitartean segi bide honetan, rapa zabaltzen Euskal Herrian eta mundu mailan, errima eta erritmoekin, eta beti horrela begira. Mila esker. Eskerrik asko zuei, ze niretzako garrantzitsua da bai, ez? Jendea ezagutzea gure mundua, eta holtza gainean ikusiko gea. Oso ondo, mila esker. Bai.